Ura handa ez? Bai, Handago handago ure, nik ere. bai. Handago ure, bai. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesucristo gure jauraren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan beti zuekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruke jauna. Cristo erruki.
Sendo ezazu arren, zure semeilen artetik piztua gardeko fedea. Gure semidea piztuko den itxaropena ere, gugan setoagoa izan dadin. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jaiko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Jauna zurekin. Jesu Kristoren evangelioa Sanjuaren liburutik. Agian da, Jesusek begiak zerura jaso eta horrela egin zuen ondoioz. Aita, hau da nire naia, zuk eman dizkidazunak ni nagokeen tokian nerekin egotea, nire eitza ikus dezaten, zuk niri emandako haintza, mundua izan baino lehenagotik
maite izan dauzulako. Aita zuzena, munduak ez zaitu ezagutu, baina nik ezagutu zaitut eta hauek ere ezagutu dute, zuk biak dauzula. Agertu dienik zure izena, baita agertuko ere, zuk niri didazu maitasuna haiengan izan dadin, eta ni ere haiekin egon dadin. Jaunak esana. Heriotza beti gogorra da, eta gazterik joatea aiatzen berean, bai okarago gogorragoa egiten zaitu beti, igeren kasua izan dudan bezala. Horregatik, heriotzaren aurrean, gauza ezinbestekoa dugu gertutasuna, gertu egotea, solidaritatea. Hau da, badakigu, danok joango gerala lehen beranduago, eta gertuen tokatzen zaienetatik, esan genezake hurbil egotea, haiei momentu zaila hauetan, saiatzea arinagoa edo eramangarriagoa egiten, hoize da, esan genezake, kristauak eukidakuen jarrera saiatu behintzat. Zuen presentziak gaur eta eliza bete-betea dago. Asko esan nahi du eta esan genezake oin adierazten duela presentzia hutsak, gertutasuna, solidaritatea, familikoen ganako, eta baita ere esker ona Jangoikoari eta Migeli. Pentsatu behar dugu, beti guain piztuera, ospatzen ari gara, Jesusen piztuera, eta Jesusek bere irakatsietan berak erakutsi dizkigun gauzetan, hitz egiten digun mundu hontaz, garrantzi handia ematen dio mundu honi, elkar maitatzeari, elkarri laguntzeari, bizitza elkarri atseginagoa egiten saiatzeari, mundu hontako errealitate guztiak estimatuz, Jangoikoak eginak baitira, eta horri garrantzi handia ematen dio Jesusek. Ikusten dugu berak, evangelioan, gauza txikiak, egunerokoak izugarri estimatzen zituela. Jesusek jartzen dizkigun ejemplu guztiak, eguneroko bizitzarekin, esan genezake, erlazionatuta daude. Artzantza mundukoak, baita ere arrantzale girokoak, nekazaritza mundukoak, eta egunerokotasun hori Jesusek garrantzi handia ematen zion. Baina ahaztu gabe, eta gure izaera nolakoa den, Jesusek horregatik nahiz eta mundu hontaz asko hitz egin eta mundu hori garrantzi handia eman, gogorazten digu ere mundu hontan ez daudela betiko, eta badagoela mundu honen ondoren beste bizi bat. Eta hor, esan genezake, egin gaituen Jangoikoa besozabalik esperoak izan dugula. Hoize da Jesusek transmititu nahi diguna. Heriotzako momentuan, mina hor aurkitzen dugu, baina nahiko Jesusek esperantza itxaropena ez dezakula galdu. Horregatik transmititzen digu hori erakutsiz, Jangoiko hori, egin gaituen Jangoiko hori, ona eta errokansua dela. Egin gaituela, maite gaituelako, eta ezagutzen eta ulertzen gaituela gutako bakoitza. Jesusek guk garbi eukitzea nahi duena. Gaur, nien despeditzera etorri gara. Joan zaigun gazterik, esan dena bezala, bere jaiotexean, bera sortu zen toki berean, hain zuzen ere, azken arnasa eman du. Mundu utara
hilda, gu guztiok betiko hilez gaitezen, gehiago oraindik bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, Airiru taldeekin batean goresten zaitugu, gozez beterik kantatzen dugula. Ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasle eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau ere gorputza bat da, zuretzat eman duena. Era berean, afalungoan kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasle eman zien esanez. Hartzazue eta eran guztio kontatik, hau bere ogolaren kaliz batar, itun berri eta betiko garen odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak markatzeko isuriko dena, egizue hau nire horietari. Izango goak jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan. Eramazu baitasun osora Frantzisko gureita santuarekin. Frantzisko gure hartzaiarekin eta elizkizon guztiekin batean. Era berean izango goak jauna, bizteko itxaropenean joan duen gure senideak. Berezeki Miguel eta hildako guztiak ere argitzazu zure aurpegiaren argitan.
haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta kristati guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure senidearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jakoiko alduztiturri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aitza guztiana, gizabitan gizati guztietan. Batzagiak agindun erakutxiari jarraituz, bildur gabe esan ezagun.
Azken hilabete hauetan, horregontzara, zure senide eta amatxoren ondoan, bere laztan goxoak jasoz. Unea, guretzat, oso zaila da, ez zaitugulako gehiago ikusi. Jaketzatu, asko martez dugula, eta zure parraguntza eta memoria beti gogoan izango ditugula. Miguel, zaude lekuan, zaineko ditzazu. Bueno, Miguel, gustoko zinun kanta zuretzako kantatuko du. Ezaren hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai, hautsa patikan uste gabean, noiz baitina den guen nahi, eta horrela ibiltzen gea, sortuz da sortuz gure aukera, aserik hartu gabe, lana eginez goaz aurrera, kate horretan leno batera, gogorki loturik gaude. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutu zaldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea, eta indarrak ongi errotuz, gure sustraiak urrari lotuz, bertatik iratea, ezaren udaz baietza sortuz, ukazioa legetzat hartuz, beti aurrera joatea. Sortu ginen enborretik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo dute, zuhaitza daska azteak, beren aukeren jabera ikiz, da erotzean berri horiekiz, ibiltzen joanen direna.
Kyrie eleison, Christ eleison, Kyrie eleison, gure aita. Ireki ezaiozu jauna, Miguel gure anaiari, argi eta bakaren zure etxea. Eroen alde ospatu gai dugu Pasko sakramentua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, eta bukatu behar azkenerik ez horretik, poesia bat egozuko dugu, eseri. Miguelentzat, batzigun berurenaren onak ezateak dira nagusian Javierrek aukeratako zati batzuk. Begira izan, Miguel, aratzeko ura eta harria, haizearen mugan han gure animak hautsak ditun. Hilak jostatzen diren lekuan, han behin baitatua, islak isilean berrozuen lekuan. Egun hasi egiten da guak itu baharean. Sentimentuak trentzatuz doaz. Zu, gada horien aristak, kiribiletan diagarrizak, tristura lotzeko biztak. Malko izinen izpitu dira, begi inguru horriztak. Atzo, hemen egoen, gaur berriz, Anna. Denboraren irastunetik ateratzen dut bareko. Han, urrutian, nago gaur. Hemen egonen naiz dira, denboraren erastunean, begirakoan galdu behar. Heriotz harriak, iraun itzazu guztiak, eta azpian baietz, han iraun biziak. Aio eta ohore Miguel, gure lagun zahar Miguel, betirako. Jauna zuekin,